Gaur egun, ba, 185ak direla emakumeak, ba, lan finkoa edo ordutegi osoa ez daukien lan horietan, ez da. Lehengo edadetan, neska, mutil eta gazteen artean, ba, berdintasuna zer den eta berdintasuna eurek barneratzea gero indarkeri ba, asuntoak eta arazoak gertatu ez egiteko, ez da. Murrizketak egon behar badiresen, ba, alik eta gutxien izatea eta emakundek argi deuko lanean jarraitu behar dauela. 250 langile baino gehiago daukien enpresak ba, behartuta dauz ba, berdintasun planak egitera. Berdintasuna lortzeko denon lana behar dela. Gizarteak, alderdi politikoak, potere publikoak, emakumeak, gizonak, danok lan egin behar dugu helburu hori lortzeko, berdintasuna lortzeko.